Gaur abenduak amagoz. Bai. Atzaldeon mutrikuarrak. Hemen gaituzue berriz ere, juntzan, oandala bi aste hasi ginen auzo-auzoko bilera sorta honekin. Juntzan hastian, ikupe, urazamendik eta landa eremuekin jardun gendun, 3 eremu horietatik jaso gendu zen proposamenak, kexak, iradokizunak aztertzen, erantzun bat ematen, eta aste honetan etorri dira herrigunea, eta herrigunea osotasunean aztertu gabe, pentsatu genduen egokizu izango zela, kaleka banatzia eta bi multzotan banatu ditugu, kale horreanak, eta gaur martitzena adituko ea, erdiguneko kasko aldeko kalien inguruan jaso ditugun kexak, proposamenak, ideiak komentatzen. Jaso ditugunak komentatuko ditugu, erantzun bat ematen saiatuko gea, eta datorren ostegunean ariketa berdin egingo dugu, baina kaskoen inguruko, hau da, kanpo aldeko auzuen inguruan jardun da. Oandala bi asteko saioan arazo tekniko batzuk eduki gendu zen, konexioekin arazoek eduki gendu zen, espero daigun gaurkoan konexioa hobeto egotia eta edozein kasutan jakintzazue bideo hau, gaurko saio hau, YouTubeko Mutrikuko Udalan kanalian, Mutriku Udala kanalian ikusgai egongo dela. Esan dute moduan, oandala bi asteko saioan, ikupe, urazamendik eta landeremua jorratu gendu zen saioan, 215 ikustaldi izan dira, eta horrek, erakusten digu pixkat, jendiak agertu dela interes bat, ezta? Hori nahi genduke, herritxarrak udalakin kanalak izatia, harremanetan jartzeko, eta gaurko saio hau YouTube bitartez, internet bitartez egiten ari gehan hau, gure gustu izango litzake hementxe zabilen gauden tokian, baina zuekin etxia, aurrez aurrekua, bihurtzen zakulako aurrez aurrekuak beti ematen diola gehigarri bat, baina gauden egoeran egon da, hauxe da bilatu deun modua. Ez gendun nahi saio honek egin gabe utzi, iruditzen zaku garrantzitsua dela guretzat eta zuentzat ere izatia nahi genduke, harreman hau, kanal hau, zuei entzutzeko, batez ere, helburu bat hartuta, ezta? Eta da, udaletxetikan, udalian gaudenok ikusten ez ditugun zuen kaleetako goraberak jasotzia. Zuek sentitzen dituzuez horko errealidadiak eta zuendikan gurean aiatzeko iruditzen zaku hau bide egoki badala. Eta hortan jarri ginen. Etxietan jaso zen duezen papelak, jende askok bete ditu bere adierazpenak, bere kezkak eta gauzak jaso ditu, helarazi dizkigu, baina beste hainbatek igual bideo hau bixaretzi ikusitza esango luke, nik enoan nein ariketa hori, enoan papela bete, eta gustauko zaten komunikatzia zoze, jakintzazue, udaletxeekin harremanetan jartzeko gogotzu gaudela gu desieten goz, zuek gure ana jotzeko, eta hor batetik emaila, komunikazioa abildua mutriku.net aukera bezala, eta beste aukera beti da, edozein momentutan, udaletxea idatziz, pasatzia, eta geu jasotzia, eta gero geuke zuen proposamen, kexa eta kontu horreanak bideratzia, ezta? Geogaroak esango digu, azkenengo urtean zen bat, edo, igual numero zehatzik ez, baina, hau ez da oain azten dan prozesu bat, oain artian ere asko izan dira gurekin harremanetan ipini diazenak, guri adierazi dizkigutenak guk ikusten ez genituen gauzak, eta horren emaitzak ere, gitxika, biztatzen nahi dira, ezta? Esate bateko, lehengunian handra batek esan zialako, San Gil kaletikan atxukalea bajatzeko hor barandilatxo batzuk ipini ditugu, eta tontaki bada, 2 barandila txiki
2 metro estakaen barandiak, baina guetzat hain gauza txikix izan da, eta igual guk nekez ikusiko endukena, bertatik pasatzen da jendiak egunero ikusitza, jende horrek guri esan da, errazo aiatzen geha arazua dauan tokira, eta arazuai konponbidea ematea. Eta horretan zuek zate elementu garrantzitsu bat. Hori esan da, eskatu dielen, barkamen eskatu behar degula, etxe eta banatu gendun papelian, kalen bat ere falta zalako, Feliz Txurruka esate batako, izan zen gure utzune bat, eta barkamen eskatzia horretxio, ezta? Auzo-zauzoko batzarrak komentatu eten moduan, baliatu nahi ditugu, harreman hontan, mutrikuarrak egunerokotasunean ikusten ditun arazo, gabezi eta olakuak agertzeko, ezta? 2021 batea begira, gainean dakaun, 2021 batea begira, elazte aurrekontuak lantzen hasitza gaude, baina elazte ipiniko dugu prozesua aurrekontuak onartzeko, eta aurrekontu horietan gustatuko litzaiguke tarte bat gordetzia herritarrek egiten dituzten, edo egiten dituzuen proposamenei txoko bat eukitzeko aurrekontuetan, ezta? Orduan, abiatu dugu prozesu bat, 2021 bateko aurrekontu parte hartzaile ariketa bat etxeko, guain artean nik uste ez dela sekulain, ez dugula sekulain, lehenengo ariketa bat egin nahi dugu, eta ari geha jasotzen internet bitxartez, interneteko lotura bat, WhatsAppetik eta zea da gilena, mutrikuko web horri xan ere aurkitu lehikena, sare sozialetan mugitzen nahi dana, eta horren bitxartez jasotzen ari geha ideiak. Ideiak udalak aurrera begirakuan egin ditzakeen planteamenduena. Eta gero, nahi deu jasotzen ditugun ideia egin guztien artean, bozketa bidez, ikustia jende gehienak, nolabait, zeren alde nahi doan egin. Ze udalak zer etxia nahi doan. Ariketa hortan ari geha, eta jakizue, guetzat hori ere importantia dela. Azken baten, herritarren naixa aurrekontuetan ere jasotzia, eta ez bakarrik geure ideak, baitxa ere herritarrek bota ditzaketenak kontuan hartzia, iruditzen zaku importantia dela. Esan dute moduan, lehen gurtia da, hazin gea hontan, eta datozen urtietan gustatuko litzaiguke, ariketa hori, hobetzen jutia, diru zornitzen, zabaltzen, ikusiko deu, ze bide etxen deun, eta bide hori, auzo kontan bezala, egin behar deu, iruditzen zaku udalak erakunde bezala eta herritarrak elkarren hartzian. Eta beste gabe, emango izuet hitza nire hiru kidiai, eta hirurak komentatuko digute pixkat, jaso ditugun kontuak eta zintzuk izan dian, eta ze erantzun emateko dakon. Bai, hortan hasi aurretik ni bi aipamen txiki. Ez dakit komentatu dezun, baina hemen bilera nahi gehan bitxartian, txateen bitxartez alde zuela eskaera, kejak edo danadalakua bialdu eta saiatuko gala erantzutzen. Eta bestalde, lehenengo auzo-zauzoko bileran engendun historikoa, eta ez dugu hain datu danak botako, baina apunte txiki bat, legaldixa izanetik gutxi gora bera 1200 eskaera jaso ditugula, Toyotatik 180 gisa, hau da, 900etik gora erantzun da edo eginda ditugula. Orduan, jarraitzeko, eskaera, kejak, iradokizunak eta danak eskatzen, da guri esaten, da gu saiatuko gea alik eta azkarren erantzutzen eta konpontzen. Orduan, guain izaskunei pasatuko diotitza. Bale, nik emango dizuet jaso deun lehenengo kejian berri. Keja hontan 3 lagunek etxeue batetik Javier dakau, beste batetik 2 lagun izenik gabe, batek esaten dugu aspertuta eta naskatuta dagoen bizi laguna dala, hola sinatzen dugu, eta bestia da El Fantasma del Palacio Arrietakua moduan sinatzen doana, bakizu, hola itxen dugu, zeinek... Bai, galderi egin aurretikan, eskertuko genduke izuen izena jartzia, geixen bat, kontu honei kolpein behar dizeunean, zeuekin harremanetan jartzeko zuzenian eta konpontzeko.
Bai, azken finean askotan esaten da igual barandilla bat edo asera pusketa bat edo asko zerrazo da zein da balimakigu berarena jo eta beraekin hitz egitea zuzenian eta beraekin hitz egitea eta jakitzea zeinan puntua espalemakigu igual gaitzo da kasu hontan ez da gai... Bai, kasu hontan argi do zein dan kontu, izketan itxen dugu, kejatzen dira txakurren kakan inguruan. Nik uste oso gai zabala dela, behin baino goixetan agertu dena. Esaten duena da, alde zarrian, txakur kakan ondorixoz dagoela garbitxasun falta ondixa. Esaten dugu garbitzaileak goizian pasatzen diala, egunian ziar kakak eta txixak pilatzen jute diala. Nik irakurriko eta atorren moduan, Eta egoera jasangaitza itxen dela. Gainea bero itxen doanien, larri xagoa dela, karo, usainen kontu itxikan. Eta eskatzen dugu batek, behintzat, galdetzen dugu izunakin zer pasatzen den. Eta beste alde batetik, mankomunidadiak egunian lautan edo garbitxu biharko leukela bere ustez. Bai, gorotza edo kakane inguruko keja desente jaso ditugu, eta ez bakarrikan hemen aldezarrian, baitza parkietan, berdegunietan ere bai, brigadi biltzen da gaina horre bedarra moztutzen eta hainbat alditan kakaz betete duten da dana, eta hori dana beurai arpira jutezako gaina ez da. Eta guri ere ziaro kezkatzen gaitxune gai badau. Horretxik, azken hilabetietan animalixen inguruko araudisa lantzen gabiltz, hainbat bilera inditzugu, bai Muturreko txakurtaldiakin, bai txamu bai, Muturreko baserri elkartiakin, bai udalian beste alderdisekin, eta horretaz aparte galdetegi bat zabaldu deu, badanoi ez da, herritxarroi. Eta 600 erantzun jaso ditugu eta benetan eskertzen deu, honekin ikusten deu zein garrantzi dakan gai honek, eta gure asmoa da ordenantza, hau da, arautegi hau eguneratu, eta ondoren kontzientzi planain, eta hau da gero, aktuazio plana ez da, hau da, ordenantzia planotikan pasatuko genduke, eta erabakitza dakaunean, udaltzainak hasiko dira kontrolorik alian etxen, aktuazio plan batekin, eta izuna jartzen. Honei lotuta bai nahi dugu esan, udalan partetik hau dela ingo deuna, baina herritxarrok ere, eta kasu honetan txakurren jabiak ere, saiatu behar diala, ez? Dagokixena itxen. Hau da, azkenean elkarri bizitza, ez? Da hitza... Bai, pixkat aipatu duelako hor mankomunidadekoa, laua bider pasatu beharko liakela, ez dakitxez, igual da, pixkat gehiagikeri bada, ez da, lehen da oso bai zaborra biltzia eta bai kale garbiketa eta zerbitzu bat oso karua dana, ordaindu etxen deunen zerbitzua da eta oso garestia dana, orduan pasatzen dianean eta behin garbitzen baldin badeue, herritxarronen esan beharko litzake pixkat kontzientzia eta elkarbizitzako gihorretan esan beharko litzake bai goroldiak eta bai papelak eta bai kalean topatu dezakegun, hau esan lehike, sakarontzi gitxi egotea, horretan lan inbeharko ginuke eta gehiago ditu igual, baina pixkat gure kontzientzian ere badago hori, ez garbi mantentzia garbi dagoena. Ez da gu zikina galako baten pasatu behar da atzetikan 2, 3, 4 edo 17 bider garbitzen gu zikina galako igual pixkat hor badagoela kontzientzia lan bat, ez da? Bai, duda gabe. Gemak esaten dugu, atxukaleta molia batzen dituan kaminoa berrixan, sarritxan, harri handixak amiltzeiala, eta inok minik hartu horretik horri konponbidea emati eskatzen dugu. Bai, aurten hor eremu hori bai indau garbiketa sakon bat, eukaliptuan garbiketiaz gain, beko bedarra moztu eta bertan dian arrisak eta zikinkeri danak kendu dira eta aurrerantzian ere bada zainduko deun eremu bat. Piskat bilur azkenek urteatan, bilur ematen zigun ingurua zan, behin baino gehiagotan bertako zugaitzei da adara jauzi eta beko etxeeta eta jauzi izan dira horregatik intzan betxe dira, piskat itxuria eta seguridadien aldetikan garbitzasun hori, segurtasun aldetikan, orduan hau ere bada segurtasunin inguruan hor jausten dian harrian,
hor basako plan bat, hor, goi aldian ipintzia olako alambratxo, edo baiatxo txiki bat, zaretxo txiki bat, jauste malen bat zozerrea aguanteu desan, eta gero bajunde eta garbitxu, helduko dixo gaixak, joan da urtean bederegune eta garbitxasuna, eta inguroiana garbi eta seguru mantentzie, aurten emango dixo, arrixak eta justen dian inguru horiek fiskate. Hori batzuk ere jaso zian, handixen aziana batez ere, eta aurten ere zainduko deu. Bueno, Feliz Txurruka kaletikan aitzi berrek idazteigu, esaten deu, oain denbora bat, lurrian konponketak itxeko zaborrontzixak lekuz aldatu ziala, bigara frutaen da eta etxe baten ataia parian lagaziala, eta batetik hor laga eta bide batez aparkalekuak okupau ziala. Lanak amaitxuta gero zaborrontzixak ez diala bueltau nengo lekura, eta bere ustez hobedala alde bakarrian notia zaborrontzi danak, kalian alderdi bakarrea, eta horrez gain, aparkalekuak ere faltan hartzen dituzela. Horren kontutan, horri biligea, pixkate inguru horretako zaborrontzi zen inguruko berazterketa bat, eta ondo ipintzeko azterketa bat egin duen, zer egin bihartzan, mankomunidadekin batea, zenbat kontenedoro biharko litzaken, gero ditzingo dugun bestere mobatetik ere kentzeko asmoa dagoenez, ondo eta txukun ipintzeko, lurrian zulo batzuk eta zozen, orduan hor konteneroetik jausten ziren zikinak eta bertan gelitzen ziren urak eta, orduan gero bero etxen zoanian eta euskix etxen zoanian, hor gelitzen ziren mankomunidekin hitzen ginen, esan pres ezaguan dana, orduan esan zeguten mankomunidetik preparatu ingurua, gu kontenoroak ipini ahal izateko. Gu preparatu ginen azkar batian ingurua, baina mankomunitatean hor itxuraz arazoren bate ondak kontenedorak aiatzeko, eta oantxen da aiatze ardoz, hor falta da rejilla bat, bere egunean ezin diguten esan rejilla bat jartzeko, esan digute atzetikan sartu beharko dela hor ere kartoiak eta botatzea, eta bazpanen rejilla bat ipintzeko, orduan rejilla bat ipiniko deu, eta nik usten dut urtarrian bentsat hori txukun dute ongo dela. Hor indiana da, batetikan kontenedorin inguru hori berritxu, lehen esan deun nagatik, eta bestaletikan neginuna zan, hor kamioia etortzen zan sakarrena, etortzen zan kamioia, jasoten zuen sakarre guztiak, eta ertetzen zuen martxatrasian, zubian parian dagoen eroskira arte martxatrasia juten zan. Hori, lehen esan dugun segurtasunai begira oso arriskutsua zan, egunen baten, aberin bat inbiartzoan norbaitxe harrapota, hainbat bider etxeetako fatxadia jodeu, kotxeren bat ere jodeu, baina beti horrek materiala dira eta materialak seguruak doz tartean eta horrek beti ere aurrera etxen dira, baina behiurra sakaun egunen batek nina hartu eta hor aberin bat gertatuko zala. Orduan horren guguna da, leku bat, horre zozen bi aparkaleku eta beste bat ezin duena pixka moitxukora, beste bi aparkalekua jarriko dira momentuko erosketak egiteko, baina beti ere libre gelitzeko kamioiak bertan giratu eta zuzenian erten alizateko. Bai aipatzen du eta bai de idea, kontenedore guztiak alde baten jutia, olixoena gelitzuko da igual bat alderdi baten, baina besteanak alderdi berdina jongo dira, lehen zozen alderdi zen. Ederki. Txakurren gaineko keji indoan Javierrek esaten deu, honek iradokizun badoino geixen dituz, eta esaten deu, ez dauz denun bizidan ziat, baina esaten doan eitxiken bate birrixe inguruan bizidala. Gaztelera zidezten digu, beraz, gaztelera zerantzuten saiatuko gara. Javier nos comenta que en su calle no tienen ninguna papelera. Igual seguingo de testar, Además, la falta de papeleras nos comenta que las barandillas de su barrio llevan aproximadamente 10 años sin pintarse. Queda anotada el tema de las papeleras. He comentado en la intervención anterior como que igual tendremos que hacer por nuestra parte un estudio de en qué zonas hacen falta papeleras. Pues si además nos dicen dónde no hace falta, pues un trabajo que nos viene ya hecho. Apuntaremos para la colocación de las barandillas en esa zona, de las papeleras en esa zona, y por otro lado, sin duda alguna, si van 10 años ya es hora de que se tenga que pintar, entonces apuntaremos eso también, apuntaremos en los siguientes trabajos, en el momento que empecemos a pintar barandillas, pues también pasaremos por esta calle.
Bale, Javier honek esaten du horre danaz gain, ematen doala que Ibirriaga no existe para los servicios de limpieza. Piskat lenguan arira, baina esaten deuna da, mankomunidadiak tunele arte bakarrikan pasatzen doala urakin. Eta esaten du riega, ez dakit riega, esto es en limpia. Vale. Bueno, el servicio de limpieza de las calles lo lleva Mancomunidad. Yo creo que el primer año nos hemos enfocado expresamente, porque sí era una problemática, los contenedores, la limpieza de las isletas, la limpieza de los contenedores. Yo creo que el primer año nos hemos dedicado en exclusiva a un poquito a ese tema. Este año nos meteremos un poquito con las limpiezas, haremos un estudio de qué zonas se limpian, cuándo, con qué afluencia hacen en cada zona. Hay puntos en los que seguramente pasarán más a menudo que en otros, entiendo que será por tema de afluencia de gente, entonces pues estudiaremos el caso ese. La verdad es que Mancomunidad suele pasar con un camión, normalmente suele pasar una vez a la semana, limpia con agua las calles, no entra a todos los lados, entonces pues bueno, veremos a ver cómo hacer pues el mapa un poquito para que pase por más sitios, igual sin que pase siempre por los mismos sitios, para que vaya un poquito turnándose por las zonas. Bai, horixe. Horrek dana segiren beste badaka, hori oso zikinoten da tunel hori, baina ia erantzun diozu horri. Bezetikan, inguru hortan jarraitu eta Maribelek esaten deu, San Agustin da Barrenkale kotxe asko ibiltzen dela eta nazmen handixea oten dela. Beko plaza, buelti ematea juten diala asko, kotxiek etortzen diala, eta beti gora beste batzuk, bueno, horren berri badakau da, no, ezta? Horren inguruan esaten dugu, gune hortan, zehose falta dela irutzezakola, eta berguk ez duen pentsatzen, zehose falta dela eremu hortan. Bueno, pixkat keskatzen gaitxuena da, bai San Agustinen guztiak, Barrenkale, Beko plaza inguru danetan, bai kotxiak, zenbat kotxe biltzen dan, eta bai ere oinezkuak zelako leku gitxidakan kale horietan ibiltzeko da, beti oinezkuak arriskuan do, kotxeen arriskuan do, eta irutzen zaku dela zona bat, buelti eman bihatzako noruan. 2021 bateko aurrekontuetan, hilen Josebak esan duen bezala, aurrekontuetan begira hasigea aurrekontuen zenbakiak ematen, eta badaukagu asmoa proiektu bat sartzeko kale horretan zer egin beharko ginuken eta nola planteatu, hau da, oinezkuai leku berezi bat eman, dan kale estuakin, eukidezan oinezkuak bere lasai pasatzeko bide bat, kotxiak ere eukidezaten, igual hor zirkutu bat imerko deu, Barrenkaletik sartu Zubisa plazatik eta erten, eta horrelain beharrenean kortikan sartu beharrenean, hor pixka trafikoa bidatu beharko ginuke, badakigu kamioiak eta sartzen bali badia Barrenkaletik izin diela jo, baina bueno, pixkat hori seinale bitxartez, inkluso semaforuak ere plantatzen ditu, nola bideratu dezakegun. Bada 2021 bateko dakogun proiektuetako bat, hor proiektu bat atatzia, gero proiektu hori egin alizateko. Lehenengo idea da azterketa batean, proiektu bat azterketakin, ze ematen digun, horren arabera, baina bai da oinezkuak ematen digu hor bilurra, bai, seguridadia. Bale, honekin, Maribelek esate horrekin batea, ere kartelan arira, hau ere igual ez da berrixak, kartela jarritzen diala, baina eonon jartzen diala. Bueno. Bai, eta hala da. Oitxura bihurtzen danean gainatu urte askotakoa da, baina bueno, hau gai hau ere Maribel mai gainean dakau. Aztertzen nahi geha bihar bada herrixan panel geixo jartzia. Eta horrekin bideratzen deune edozein hormatan edo paretetan jarri beharrenean panel horiek erabiltzia, arautegi batekin eta txukun. Eta, bueno, kasualidadez gaur da, kartelen garbiketi ere, askotan herridana betete eukitzen dugu, da, bueno, aldiro saiatzen geha garbiketa horiek etxen. Eta, bueno, panelan ere aztertuko dugu, zenbat biharko litzateke, nun ipini halko genitxuzken, da, bueno, ikusiko dugu, epe motzian aldeune bideratu. Jarraitzuta kezkakin o kejakin
esaten deu, ematen doala batzutan, txakurrak personak baino eskubide gehiago ete daken, hondartzan, pizinan, bueno. Nahiko gai delikaua da, ez? Lehen aipatu du elkarbizitza eta, bueno, esan duen bezala ordenantzakin ere bagabiltz, eta ordenantzia jasotzen du, kainak erdialdetikan ireiak erdialdea, txakurrak ezin diala, ez piztinatan, ez ondartzan ibili, ez? Baina bai gainontzeko hilabetietan. Eta galdetegi horretan galderatako bat izan da, herritxarroi, zuoi maiatza eta urrian gabeko 9-etatik goizeko 9-erak ingururare ia txakurrak ondartzan eta piztinan eta bainatzia eta zer iruditzen den, eta gehixenguak ados agertu zeate, beraz, jakin badakigu danon gustokuak ez dala, baina, herrixak eskatzen duena eta gehixengu izanik eta elkarbizitza oinarri hartuta, beurak ez eskubide gehixo, baina bai beuran eskubideak, ez da? Ze geru eta txakur gehixo doz, herrixan, hala da, beraz, Vale, eta bukatzeko Maribelenakin, aipatzen dugu lorategixetan, lorategi eta berdegunetxuetan eta plastikuak, kaka, papera eta beste zikinkin mordo bat egoten dela. Eta astetan egoten diala garbitxu gabe eremu berdegune edo eremu horrek. Bai, hemen barkatu, galderia berdeguniak brigadiak bedarra moztutzen ditu eta garbiketea ere azkenean beurak egin behar izaten deu. Hemen lehen esaten genduna da azkenean, ez? Norpeak zikintzen doana, lurra bota berrinean, sakorpotuak erabiltzea eta ez ekintzea hau da, danon artien etxen baldin badeu, errazo izango da. Bat, norbanakuak jasota eta zikinkeixak sakarpota botata eta bestalde brigadiak garbiketak etxen ditu bidar mosketa eta garbiketak sarri. Baina badirudi ez da lan eikua. Trampakalea junda, Mainesek esaten deu iradokizun batzuk dakaz eta kejatik hasiko gea, esaten deu trampakaletikan garbitzaileak igual aste guztia, aste oso bat egoten diela pasatu ere ingabe. Eta hau behin baino gehixetan gertatzen dela. Horrez gain zaten dugu, mankomunidadiak erabiltzen doan mangeria, garbitzeko erabiltzen doan mangera hori, ez dala ailatzen ondo eta gaina zikin etxen duela mobitxu batetikan bestea. Esan nahi dut, urakin eramaten den zikin hori ez dala jasotzen bukaeran, hor gelitzen urak eruandako hori dana pilatu etxen dela. Ustet igual bide lehen ibirrixa inguruan Javierek etxesoan hausnarketaren bitarteko antzerakua dela ez da orduan, sartuko aurten urte honetan, bizkat, horri bideratu, zenbat bider pasatzen oso bakutatikan, nolatan dauden, eta ze behar dauzen, ze igual entzun da dakat, igual trampakalea jatzen diala erdialdera arte eta gero beste zona batzuk ez dira etxen, beste zona batzutan igual ikusi ere oso gitxi etxen diala, orduan bai dagoela horra azterketa bat, mankomunidadekin bate ikusteko zela etxen duen, eta ze hobetu geinken bide horretan, bado zer hobetu, asko, eta gero ikusi da, garbitzen pasatzen dian langileen artean bortan, ezberdintasunak ere baruzela, eta alkohol batzuk hobetu inerekila beste batzuk ere baino, baina, da gai bat nahi gainean dakauna, eta urten azterketa bat tokatzen sakona. Urrengo gaua, ez dijua mankomunidadeekin, hau udalakin dijoa zuzenean, paeteetan eta lurrian da bazterretan ere bedarra asko dauala zitxe esaten deu, eta igual horrekin batea mantenuko gai badalako, Pinasteira bajatzeko eskaieratan dozen 4 argi puntetatik 3 funditxuta oatzen da dozela, eta aparkamentoan jarri dien argi posti altuak ere argixak izalitxarak ezela. Bixak segidan zane mantenuko... Bai, bi gai desberdin ja, baina bai, paretetako eta lurreko bedarran inguruan, hemen mantenu hau bai brigadiak eitzen deu, pozoia edo, herbizi, zerdan botatzen txu eta bedarra beha jauzitzen da, eta garbik eta horrek etxen saiatzen geha.
eta bestalde mankomunidadian ere badu bat izendatuta, ez da? Bueno, bat bentsat ibiltzen da, beha gexotan igual pasatzen denean, bat beha igual gexotan ibiltzen da, beharroe jasotzen, bai bat. Bai, eta bueno, aldiro etxendia bedarrak endu, baina, bueno, Marinez, esan, nundakasun identifikatuta eta bat hor badakiko bat plaza merkatu zatisa, baina, bueno, beste batzuk ere, esan lasai eta zaiatuko galik eta azkarren eitzen. Eta argiterixan inguruan, hoxe, jasota gehatzen da, eta epe motzian jartzen ditugun, ondo? Bukatzeko, Marinesenakin dakau, igogailuan onduan urri xuri bat egoten dala. Bai, hori urak. Kontrolatuta dakau, bai, uraketikan ere, alderdi bisitatikan tokatu zatu ganguan, bai, pizkat, bai, herritxar bateke, igual beha esango da baina, aurrez aipatuta sakan punto bat da, eta San Agustinetik eta parkalekua dijuan igogailuan hor eskaitadoz, eskaitatiko ialdetikan batzuetan ura agertzen da, ari geha, orko sanementuak eta begiratzen ari geha, nun batxetikan puntoren baten galtzen doan, eta, konpondu alizateko, baina bai, badako esku artian beste gai hori ere bai. Bale, eremu hortatikan berriz, iratik esateu bi igogailun artian tranpakalea etortzen dana eta pinazira di joan bi igogailuen arteko pasabide hori txukuntxuo mantendu biako ginukela. Bedarra moztu, barrixe konpondu, igual gehitxu, sakarrontzixak erabilgarri jarri. Bai, irati hau aurreko hastian e-mail egon ginen, eta ez dakitxe egin dadauan edo, baina, brigadia esan dado, eta, zirkuito badaka brigadiak, eta espaldin badia pasatu, pentsatzen dut, aste honetan edo urrengo hastian jongo diala bedarra moztutzea. Eta sakarrontzixan inguruan erabilgarri jartzean... Bai, bestia sakarrontzixak erabilgarri jartzea, justo da punto bat igual, dozena bi izpairuen sakarrontzi, bai, onda, uda inguruan, eta ez da toki bakarra, kale baten edo pare bat kaletan egon da, norbaitxek sakarrontziai barruan dakan kubetiai huelti ematen zion, inok zaborrik esaixan berta barruan bota, hori itzin da mankomunidadearekin, mankomunidadiak azeraten danak buelti eman ditu eta danak erabilgarriroz. Usten dugu entzat, eta adaka ulerduta egin jadozela, ikusten malen badugu ez dozela, buelta emango dugu, eta kale guztitako arek ikusiko da, erbeste nun batxean gauza berdinak gertatzen ari da, jarraipen egingo dixau. Hori da. Bale, kokak lekua aldauta pixa gorotxuo, Marinesek zateigu ludotek aurreko sakarrontzixak noiz kendu bide itxugun. Eta kendu ostian lurra konponduen biakorala, esaten dugu. Bakizu ezela dagoan. Hori da. Bai. Pixkat, gai hau da, joan dan urteetan esan duguna kontenedorak eta irletak eta pixkat gai punto beltza bezala sakaduna. Esan behar dugu, lehen punto bat egon da hor, bigarat inguru horretan, horri izleta hori hasi ginela, idea da, horrea erematia, jan egin deoteko idea zauan ja, baina urtarrilako ja lotzen dugu norrez egotia kontenedor horrek. Arazo badalako, kamioia ez diak abitzen ja, ezinean ibiltzen dira sakarra jasotza juten, eremu oso txixian kontenedorik ez diak abitzen, jende asko da berta botatzen dena, plaza merkatua bertan do, ez do itxuroso, eta ludotekan egin bat unme ibiltzen die unero, eta ez dugu ikuste hori dana zona bat, egon biharko litzakena kontenedorikan, orduan kontenedor hortikan kenduko ditu eta moditxuko ditu bestea. Bai ingeu, irisgarritasun ingo dugu, idea da, plaza merkatura bertako sarreria ingo dugu, beste kaleetan dago bezala. Itxurri paretikan beste kaleetan dozen bezala, Arlauza etxeko idabado, eta baitxere ludotekako sarreria gaur egun 3-4 eskaieta daka, eta horre arranpla baten bitxartez irisgarrixa ingo da. Ea lortzen dugu. Horri lotuta ludotekako komuna ere irisgarri jarri da, orduan ze zentzudak ez, barruan komun irisgarri, baina sarrera eskairakin eukitze, orduan kontainerra mobitzen dianean. Zain goz pixkat kontenedora moitxu alizateko momentu horretan, ja zona horri heldu eta pixkat buelta bat emateko. Hori da. Erki, beko plaza buelta hortan, esaten da hemen ere ambulatei zarran inguruan dozen lau postietatikan
azkeneko 2 urtietan 2 atzendaro zela eta 3. kinuka. Eta orokorrean bekoplasia ilun dagoela, argitasuna hartzen dela falta. Bai, hala da. Honekin ere bagabiltz, aurrekontuak ere eskatu ditugu, eta hau ere epe motzean, ia urtarrilean, urte berrixa bat urtarrila gainean dakau, asmoa da, itzalduta dozen bisak kenduko dira, eta konpondu, horre jarri, eta beste bisak kendu, hau da, Laurak aldabateak kendu, eta ilunetan utzi gabe plazia. Hortan, binaka konponduko du, deia Laurak dakaune ondo, eta beti martxan. Bai, pixka plaza barrua ere argizteko idea bado? Bai, plaza barruan ipini diaz foko berrixak, eta horre ere ume asko ibiltzen dianez, eta aterpe gutxi dobenez, kartxerra eta garbiketia zarri txendegu bain. Vale, aprobetxatuaz puntu hori eta puntu horretik pasatuko denez eta dekapadora. Egun hauetan ikusiko du, mankomunidadeko makina badabilela, espaloia garbitzen, joan den urtean egin zegoen lehenengo bueltia, intzan joan den urtean azizan ikastola goi aldetikan, goiko aldapak, Isabel Obiano, Castañeta, Jose Maria Alcibar, San Miguel inguru hori guztia intzan. Eta txukaletikan moia berrirutzere, kamino berrixare garbitzu zan. Hori eta tunela zehorre ontzan sanamentuen arazo bate ontzan, eta baitxere parera pasatu zan ibirrixa kaletikan. Eta aurten, hartuko da pixkat, basonakago sartzen ingurua, orduan hartuko da ambulatoxotik eta berutz, albokako plaza horiek, kantera huelta zera hori dana, eta inguru honek ingo dia, eta bekoplazia ere bai, bekoplazian sartuko ea dekapadoriakin, bekoplaza kanpua zein barrua, zeidea da hori indagero, produktu bat ematia, nahiko iristako orduan gero idada behin garbitxutakoan, ematia produktu bat, irristako hori kentzeko. Hori da, aurten ere holan engendun, dekapadora pasatu zen Jose Maria Alcibar aldapadanean, eta ondoren tratamendu hori eman gendun labainkortasun hori kentzeko. Eta aurten ere alan engo dugu plaza eta itxurri aurrian hor berutzen ere txupikerrenea di joan bide hori ere bihar bada, tratamendu eman, dekapadora pasatu ondoren. Bale, horri hartu jozu, ez urrengo proposamena zan aterpe hori, ambulatoizio zarreko aterpe hori bakarretakoa izan da, bizkatxukuntxuo, argisa jarri ezketa garbitzu, primeran, gero mantendu. Eta, bukatzeko, beste bat, askiak kalian ere paetak eta lurra, bedarra eta dagoela, eta, igual ez da asko erabiltzen den kale bat, baina bai, baina... Begiratuko dugu, hau konfinamentu ondoren, uda aurretik, garbiketa sakona intzan batez ere berdegunian, 20 urtean zaban hori garbitzu gabe, eta hor ormango izan zuzen bedarrak ere garbitzu zan, eta ondoren kartxerrakin ere bidia garbitzu gendun. Dana dela bihar bada berriz ere enbiarra izango dugu, eta lan ingo dugu. Bale. Eta hemen dakauna, hemen baruz gero bestatzuk, baina bukatzeko hemen idatziz dakauzenetan, arantzak esaten deu, pentsatzen doala, importantia dela, plisgain eta burumendi inguruan argisa jartzia. Jende asko ibiltzen dalakoan pasioan, eta ez dala ikusten, ez dagoela argidikan, oron kotxez etxea joazenean, euron etxietari joazenean, bitxe arte hortan, arrisku utzua irutezakola jendia ibiltzia hortikan. Vale. Te contestaré en castellano, Izaskun, pues viendo que la pregunta ha entrado en castellano, pues la cuestión es hacerla en castellano. Bueno, pues le daremos una vuelta a la iluminación de esta zona del puerto. Vemos que, en el puerto, en la zona de Ibirriaga, en la zona de Piñastey, también tenemos que decir que en las reuniones de la semana pasada también en Urasamendi también, en Saturrán también, este año parece que uno de los puntos que tenemos para este año es la renovación y la mejora de la iluminación del pueblo. Entonces, esta zona será una de las que apuntaremos para hacer una revisión y ver dónde nos falta o ver a dónde hay que mejorar. Irakurreko itxut hemen txatia sartu jana, aritzak esaten dugu, Banaka, bai? Banaka.
Zela? Bale, irik igual txari irakurri noen euk aztertuko dula, eta... Egon, listo, Inar? Bale, beste galdera bat, aiatu dana denbora gutxi dela beste bide batetik, eta horri erantzun emango du dela pixkaten zentruan bizidan jendia, igual kotxeak aparkatzeko arazoa dakaela, ez gabaz edo segun ze momentutan itxitxe hoten delako hausoko sarria, eta ez dagoelako lekuik aparkatzeko. Galderan planteatzen da, plazak ezingo leken gaba zirikitxe egon, aztertu beharko duen punto bada, aparkalekuak eta aparkaleku eta horren buelta bat emateko asmoa dakau aurtengo udan, aurtengo udian pasatu duenakin, buelta bat emateko asmoa dakau. Eta urte berrexai begira, bakau asmoa buelta bat emateko, eta hori ere, kontuetan auki behar dugu ere, daukagula eleizatzian bertan, aparkaleku handi bat, nahiko utze hoten dena gabaz batez ere, egunaz igual jende gehiago egitzen da, baina gabaz nahiko utze hoten da, orduan pixkat guzti hori aztertu beharko litzake etxen deunen azterketa horretan. Hori da. Bale, orduan guain ja zuzenian sartu dian galdera hielduko iseu, aritzek dino, azken aldixan telelana sekulaino biharrezkoagoa bihurtu da askontzat, eta honek agerixen lagadoala interneteko konexio on baten biharra. Eta galderia da ziatza. Noizko fibria atxitxinkalian? Hemen bigoz atxitxinkalekuak ondo sufritzeunak geukere fibrian faltia. Eta saiatu altzeate ipintzen, no? Saiau geha, jakin dugu enpresa bate jarri doala, hau hola, derben. Jakin dugu badakigu enpresa batek sartu doala fibria, baina hain besteken behar dugu, operadorak behar duena da, zerbitzu hori kontratau edo alokau, eta oaingoz guk erabiltzaile moduan, erritxar moduan, ez dugu lortu erantzun garbirik. Batek eta besteek ez dugu, oain dio ez duela erabaki erostia. Azkeneko guk, aste honetan, jundan hastian, engendun fibria sartu doan enpresa horrekin jarri ginen harremanetan jakitzeko, ia, zaba modi jakitzeko, inok erosi bihartoan, asmotan dabilen, ozetan dian. Oaindik guk ez dakau berririk erritxar moduen ez dakit. Bai. Udaletxean ere, dakiguna da, herri osuan nahi zegoela zaretu, zuntzo tikuan zaria edatu herri osuan, eta udaletxean jaso den informazioen arabera, herri osua zaretuta do, zaria zabalduta do, 2 puntutan izan ezik. Arazo teknikoak dialata, 2 puntu, bat Samikolia bukaera eta beste bat Burumendi, horiek gatu dia zaretu gabe, baina gainontzeko herrixat zaretuta do. Oantxe sartu nahi horri alde baten, zuntzan ere etxeraino iristen da, eta erantzuna izan da atxitxinkali ipini dut, deixa handikan etorri data, eta erantzuna izan da, bai, badakazu, koberturia. Horren, teorikamente, aiatzen da. Egisa da baitxaren, nik neuretxian ere indadakar galdera hau, ordenadorai, eta ordenadorak bai ez esateu, bina gero operadorak esateu ez ez. Komertzializazio prozesuan do. Udaletxeak komentatu ziguten izan zen, hau dana nahi izan zegoela, sariekin amatxu, Aste santu pasako gero aproba aldi batein eta uda guztian komerzializazioekin hasi. Ondarruan gu baino, mutrekun baino lehenu hasi zian eta han ere hasi diala komerzializatzen eta gero etorreko ziala ona. Konfinamenduakin epiak, bakiu danetako epiak eta atzeatu indiala, baina bintzat oinarrixe indado eta da herrixa zaretzia. Probaldixak ere, badakitxibili ideala probaketetxen, aparejadorak ditxu deu pare bat aldiz, eta esan dizue ja aproba horiek indadozela, eta baitxare badakitx, baina oandikan kaso gitxi dira, baina herrixan batzuk hasi diala kontratatzen. Kontua da, ze enpresa mobitzeian hor. Hor ez dakau Movistarrik, hor ez dakau Vodafonik, hor ibiltzen dira zenak, gaur hartien bintzat entzun detenez, Jastel,
Pepefon, guk, eta golako zeak, ezta? Bigarren mailako komertzializadorak edo esan daigun, ezta? Baina, bueno, ematen dugu bat horrela. Zoritxarrez, ez dakau epe bat, ez dakau esateik errege eguneako ja zuntzaukiko deula geure txietan, da aldarrikapen bat, batez ere, herrixan, zati, esango nuke, eren batena, eta eren batena esaten dut, bere garaixan, 2003-2004 buelta horretan, Euskaltel aiatu zanian mutrekura, intzuan herrixaren bi eren zaretu. Bere, ez da zuntz optikua, baina, bueno, bere zariakin, ez da? Eta interneteko konexio ona eukideu herrixan bi erenek. Eren bat, atxitxinkale samikoi alde hori dana, eta pixka zabalore bada, herriko kaleko jendiare ustet ere arazoekin dagoela bandik. Horrek gehatu zian Euskaltelen zare gabe, eta gehatu zian kable, telefono ari txikan, konektatu ahal izan da. Oso gaur egungo velozidade, gaur egungo pisuak eta mugitzeko oso txiki gehatu da, isa balixo gabe. Baina, bueno, bintzat, oanguan, lehen esan deten bi salbuespen kenduta, eta hor, lan etxen ari geha horietare aiatzeko, udalak bintzat eskaini dizue enpresa horiei, udalak bere esku egon daitxekena etxeko prest dauela, takain arazua gainditzeko, eta hor gabiz harremanetan. Eta ja komertzializatzia hori da enpresa pribatuen kontua, etorriko dia, saria badakae, eta jakina, merkatu bat ere, bagoz. Hau operrebetxeuta bitxare komentatu dut, gaur erreguneko batzarra da, baina zuntzan kontu hau diputazioak martxan ipinizoan programa baten sartu ginen, eta gure helburua da mutreku osuan saria zabaltzia. Hasi, erregunian eta landa eremuko azkenengo etxeaino aiatu ahal izateko. Iruditzen zaku, aritzek esan duen bezala, gaur egun eta konfinamenduak erakutsi digun bezala, etxetik lan etxia, telelanak geota garrantzia hundixea hartzen deu, eta jakina. Horrentzako azpigitura egoki bat eukitzia ezinbestekua da. Azpigitura euki badakau, eta orain azpigitura hori erabiliko deuen enpresak etorri beharriak guri zerbitzua emateko. Bidi handia. Baina bintzat azpigitura indado, eta ez da txarra behar. Aritzek esateu oindala urtiak ere baietz esaten zeuen, baina ez da ala. Fibra esan dut, baina igual beste sistema batero ere egokizi izan lehike, esateu. Bai, bueno, geu ere ez gara dituak telekomunikazioan, baina azken baten sistema bat izan edo beste sistema bat izan, gu nahi deuna da interneta eta korreuga eta olako gauzak erraz mogitu alizati, ezta? Lehen esan detena, dauan sistemia zuntz optikua ustet dala hori ezarritxado eta hortikan etorreko da etorkizun hurbila nahi dut pentsatu. Bale, eta beste aritz batek esaten dugu gaixa ziaro aldauta, ziaro, esaten badakitz baloia kanpoa botako ere zuela, baina ze gertatzen da portuan? Portua bukatzeko itxureik ere ez. Zenbat urte pasau dira ja. Kofraizarra ere ordo erreta eta mollo oso bat itxitxa. Eta mainelen txabolatxuekin ere ze asmo. Zer da, museo al aire libre? Ordua da gauzak bere honea eruateko. Bai. Bueno, hontan baloirik ez du botako kanpoa, baloiai helduen goixau, baina zoritxarrez, igual ari zarrak ala sinatzurak ez da. Iruitxuko zako baloia botatzia dela, baina bueno, guk esku artean dakaun informazioa partekatzia eta behai ematia, ez da. Kasualidadiak ez izaten, baina bueno, kasualidadia esan behar dut. Atzo bertan, izan gendun udaletxean bilera itxasgaietako, Eusko Jaurlaritzako itxasgaietako zuzendariakin, eta gai honetxek euki genituen izpide,
Eta beste gaitxo batzuk ere bai, baina onak izan zian finian, ezta? Eta nik uste Mutrikuar danok ikusten dugula, Mutrikuko portua dauela dekadentzia prozesu baten, galtzen nahi da, urtetik urtea degradazio prozesu baten ere ausartuko nintzake esatea. Eta udaletxetikan ez oain, ez atzoko bileran, baitxa ere oandalei 3 hilabeteko bileran, baitxa ere oandala urtebeteko bileran, eta jakin badakigu aurreko urtietako bilera guztietan udalan aldarrikapena hoiz izan da. Gazteiztikan jarri zetxeste Mutrikuko portura begira. Ez da portua, gure portua ez da bakarrikan EKP. EKP da portuaren zerbitzu bat, baina portua do Mutrikuko herrixan, batzuk ezetze esan arren, batzuk esateko ez dala Mutriku, bueno, Mutriku ez da bezerran, Eta gure aldarrikapena beti izan da hori. Dikia dakaun bezala, puskatzen do, lagata dauelako, dikeko bidia, oain txukun ipini zegoen, baina urtetan egon da malamanea lagata, zezango izuenik, ez dakizuenik. Eta adibide gorenak horre bisak dira. Batetikan kofreixa zarra eta bestetik txabolak, Molla Berri aldeko txabolak. Naiz eta Zumalabe azpikuak ere penagarri hon. Baina puskauta dozenak aretxek dira, ez Molla Berrikuak. Atzoko kontuak, portuetako zuzendaritzak eta zuentzatera igual berri izango da, ze atzoko batzarretik ez gehon, baina bueno, galdetu dan kasuan, iruditzen zat aurreatu likela. Ize berririk ez da, hori nik uste lehenu ere entzun izan degula, baina Aitor Rabixokon ginen batzarrian, da gure, bueno, sinistu entzixan, eta pentsatuen dut, koño, oanguan bai, batoz. 2021 urtean nahi dugu, hori lehenu ere entzun izan dugu, baina, bueno, abiatu izan dugu kofreixa zarra birgaitzeko proiektua idazteko lehiaketa bat intzeuen, idea ezberdinak, enpresa ezberdinak presentau zialako, eta horre onda, gezurra badirudi ere, hori ere geuritoko bihar, 3 edo 4 errekurtso ontzian, urte eta geixo luzatu duena prozesua. Oain itxuraz, atzo esan zigunez, azkenengo errekurtzuei erantzun bat emango zako, eta 2021an ja hasiko dira definitzen proiektori, birgaitzeko proiektua, eta gauzak ondo baldin badikuaz, 2022an ekingo dizue birgaitziai. Guk esan zixaun, hori importanti izan da, eta ondo egon da, iruditzen zitzakula garrantzitsua zala, molla hori zabaltzia jendian pasierako. Bakizue, beti entzun izan duguna, hori zela dauan, esan, babes neurriak hartu, eta ipini horre zeak, enkofrau egurrak eta pixkate forrau, ez da babes neurriak hartu, baina bintza pasaria laga ara juteko, baina ez di horren lagun. Dano dakigunez, portu eremua da, ez da udal eremua, eta guk ez dakau erabakimenik. Eta tristien izaten da askotan hitzik dakaun ere, zalantzan ipinilikela. Hori da realidadia eta hor gabiz. Baina jakintzazu bintzataritz, udala badabilela, udala ez dagoela pixkat balkoitxikan behira eta bere noiz etorreko dian, bagabiz sakaka pixkat jaurlaitzai Mutrikura etortzeko eta kolpetxeko zea honei. Lehen esan detena, ez da gure eskumena, erabakimenik ez dakau, baina bai dakaula pixkat sakatxeko zea hori ez da. Herritxarrek dakaen bezala, sakatxeko aukeria. Amaitzeko, eskatu gendun, nik uste hori ere danok ikusten dugula, portuaren plan berezia berrikusteko, azken baten plan berezia da portuan egin daitezkeen eraikuntza guztiak, jarduera guztiak eta mugimendu guztia arautzen doan dokumentu bat. Gaur egundo 2001 urtekue indarrian, nik esango duke zaharkituta gatu dela eta bere balizua
bueno, oso motza dela, hor dakau Sakoa Kultura Eskola, hor dakau Hondartza aldeko eremu hori guztia, hor dakau Zumalabe azpiko eremu hori guztia, hori dana do zain plan berri bat etxeko. Eta lehen esan deten moduan, degradazio prozesu hori gero eta bizkorra dihoan neurrixan, iruditzen zaku hori urgentia dela kolpetxia berrikusketa horri, eta porturako diseinatzia etorkizun bat. Marrastia etorkizun bat, Mutrikun portuan etorkizunean egon leikezen, egin leikezen eraikuntzak, jarduerak eta gauza guztiak aurreikusteko. Prozesu hori izango da oso importantia, besteak beste, portuetako legiak eta udal legiak aurreikusten dituen parte hartze prozesuak burutu beharko dialako. Eta parte hartze prozesu horietan, naiz eta erabakimena puertozen izan beti eta Jaurlaritzak erabakiko doan, iruditzen parte hartze prozesu horietan gure hitzak toki xauki behar doala eta entzunen behartzaku. Gero alperrik izango da, 6 urte barru plan berri indarrian jartzen danian, alperrik izango da, esatia etzaku gustatzen hau eta hau zelain leike eta, bueno, ardezagun parte, prozesuan, birian, eta bota ditzagun geure iritzixak eta gure naixak, ezta? Hori aiatuko da momentu hori, eta momentu hori aiatzen denean udala ere bizkorri biliko da herrisa aktibatzeko eta herriko parte hartze prozesu hori eraginkorra izan ahal izateko. Naiz eta, berriz diot, erabakimena Jaurlaritzena izango dan. Baina, Jaurlaritzak erabaki dezala, Mutrikuko herrisai ondo entzun da. Ondo entzun da. Aritz, ez dakitxe baloiak botatzia dan, baina, bueno, despejatzen denbora luzetxua bota dut. Gaitza zan baloia. Beste galderik ez dakau hemen, ez dakitxe erantzun dagatu dian, zuek bai idatzizko papeletan bota dezuezenak, txatian bota dezuezenak, baina berriz diot, gure komunikazio kanalak ez dugu onta mugatu nahi, ez da izan behar egun bateko harreman bat, gustatuko litzaiguke harreman hori etengabia izatia, talen ere komentatu dut, emailez errazo itxentzakon jendiai, komunikazioa, abildua, mutriku.net elbidia ordo, gurei gauzak helarazteko, udaletxeko sarrera bide guztiak ere, bai sarrera telematikua, eta bai sarrera papelian idatzitxakua, horretxe ongo dira, eskari horri orokorra, baina eskari horri ere izan leike horri bat, etxian dakaun horri bat, idatzi, txukun, tak, hori bai, modu formalien etzen diazen nolako komunikazioak beti izen da bizenekin, karnetakin, hau da, ondo identifikauta agertu behar dira, beste gabe gero harreman hori posible izateko. Eta beste gabe nire aldetik bintzat eskerrik asko, konektatuta gontzaten da noi, eta hurrengoan geixo. Ostegunian, herrixan edo herrigunean kanpo aldeko auzuokuan txandia izango da. Eta bueno, zoze, nire zue. Piskat bide horretik eskerrak eman, guretzat oso interesgarria da behixak eukitzia, behi ezberdinak eukitzia kale ezberdinetan, askotan pasatuko toki batzutatik eta igual ez geha konturatuko zerbait geizki dauela, egunero bertan dabilena konturatzen da bezala, orduan eskerrak eman. Beste galdera bat etorri da, Aritzarrak beste bat indeu, eskerrik asko esategu. Beste gozatxo bat, Beko plazan, portuan, tabernatako, terrazatako, sombrien, oial, basiak, hor gehatzen dira, sombriak ere ez tozenean jarritxa. Eta arriskutzu haria. Beko plazan? Bai, pintzen dugu plazan, terrazetan, orokorrian terrazetako sombria jartzeko oinarri horrek, eta ez dugu arriskutzu diala, eta mertzi berriz ere. Bueno, apuntatuko dugu, haber se aukera dakaun buelta bat emateko, eta haber nahi xakin hitz egin, eta ikusteko haber beste lekuren bat, edo igual
segurazki igual pilatuta edo babesa pilatuta jarri eukitzen izan. du, baina igual babeseren bat ipinitxa, edo maixakin babestuta, edo buelta bat emango dixau. Aztertuko du. Bai. Eskarrak borai, lehen bidetikan, borak ikusten duen gauzak igual guk ikusten duen ez konturatzen, baina borak egunero sufritzen duenak, eta berdina urte guztia egon beharnean olako batzarretako zain, badakela beste bidiak eta eguneroko bidiak, hori da. Hoxe, eskerrik asko da, noi?